Abenduaren 6an Espainiako Konstituzioaren egunean independentziaren aldeko egun berdea antolatu du independentistak sarea plataformak. Egun horretan Euskal Herrian ere jai egun Espainiarra ospatu behar izana salatu dute aurkezpen agerraldian. Euskal Herriak demokraziarako, bere etorkizuna eraikitzeko eta independentzirako duen eskubidea urratzen duen konstituzio arrotza ospatzera behartzen gaitue. Horregatik, abenduaren 6a, inposaketari eta ukapenari erantzun eta independentziaren aldeko aldarria kalera ateratzeko eguna dela adierazi dute, eta nahi dugulako beharrezkoa dugulako guk ere bai independentziari lemapean, martxa berdea egingo da arratsalde horretan Durangoko kaleetan. Bidea zehaztuta mugarriak ipinteko garaia da, eta ezin dugu bolada independentista barria pasatzen utzi. Esan diezaiogun guk ere bai independentziari. 2014an bolada independentista berri baten hastapenean egon gaitezkeela aurreratu dute plataformatik. Hain zuzen, Eskozia eta Katalunian abian diren prozesuez hitz egin dute eta Euskal Herrian ere etorkizun politiko, ekonomiko, sozial zein kulturala independentziari loturik ikusten dutenak gero eta gehiago direla azpimarratu dute. Wert ministroak inposatutako LOMSE legea eta babes sozialaren zein zerbitzu publikoen desmantelamendua Euskal Herriaren egoera larriaren adierazgarri direla salatu dute. Asimilazioa, zentralizazioa, espainolizazioa modu gordinenean. Gauzak horrela, Euskal Estatua gero eta beharrezkoagoa dela argi utzi nahi izan dute. Abenduaren 6an martxa berdearekin eta antolatuko diren bestelako ekitaldiekin bat egiteko dei egin dute.